Ikerketa bat da dokumentalaren abiapuntua eta ikerketa hori martxan ipintzen dago Unai Egiak, Unai Egia irakasleek. Berak Javier Cercasen El impostor liburua irakurtzen dau. Eta ikusten dau liburu horretan epilogo bat falta dela. Hau da, Enric Markok Enric Monerren identitatea hartzen dau bere gezurre indartzeko edo ziurtatzeko, eta pentsetan dugu liburuen Enric Monerreri, hau da benetako deportatuari, ez jakola lekurik egiten. Bera ikertzen hasten da, sortzen dau blog bat, eta ikertzen da bilela gurutzatzen da Anton Gandariasek bere osabaren inguruan egiten da bien ikerketiagaz. Eta nik Antonen lana ezagutzen eban, Antone de hecho pugaz ipintzan harremanetan esan ez ba igual bere osabaren errautzak lekutu bezala Pragan, eta Antonek bemotezte Unaien barri, eurekaz batera goaz Pragara, eta horra azten da apur bat, gu batzen gara euren ikerketara, behin errautzak topetan da bezedien. Ondinokarren askodeki ikertzeko, ze errautzak topetan da bez, bai Angel Lekuona eta Enric Monerren izenak agertzen dire Frantzisek Zukiren zerrenda sekretuetan, baina izen gehiago agertzen dire zerrenda horretan be bai. Orduen onino zenitartekoak topetan dabiz, zeozelanik Frantzisek Zukik egin ban desobedientzia ariketa guzti horren inguruko ikerlanien sakontzen dabe, eta gustartzen gara momentu horretan dokumentalagaz, ez? Ni azkenien heltzenaz dokumentalera Anton Gandariasen bitartez eta Angel Lekuonan historizen bitartez. Kasu honetan bai Anton eta bai Unai azten dire ikertzen euren denpora librien. Ez dire ikerlari akademikoak, ez da be euren ikerketien erregistro bat eruten. Azkenien gure lana izen da euren ikerketi ordenetie eta euren ikerketan sakontzi ondinokarren gehiago. Eta eureri bebai galdera batzuk egin, eure be gehiago ikertu alizeteko, zezan oso argi egon adibidez zelanik zujik eiken bandana. Zuk izen batzuk topetan dozu zor, baina zelanik man hori ez. Ze momentutan egiten deu, segaitik derrepentien dauz deportauek, segaitik dauz txekiar resistentiek, segaitik dauz nazteta danak. Orduen hor, egonda ikerketa prozesu bat egiteko bebai gure partetik, baina ikerketaren zati handizena deportauen zelitartekoak eta lagunek egiten dabe. Nik beti izaten dut, fikzioan gidoie burdinezkoa da, estrukturak dire militarrak, eta igualan izen behar dabe, egitura jerarkikoak dauz, baina dokumentalien behar dozu gerri hori, behar dozu improvisazio maila hori eukin, ari bat hartu, ari horretatik tiretzen hasi eta historia bat osatzen hasteko, ez? Eta kasu honetan dokumentaletan bai egiten duzu alegin bat tratamentu bat egoteko, begirada bat egoteko, elementu batzuk egoteko, zure sekuentziek izango dienak, baina benetan dokumentalan gidoie edizioke lan akabetan da, kasu askotan da geurien, zer esanik ez. Geurien guke klaro euki gendu zen ze ari egon ziren hor, ze ari konteu behar gendu zen, ze hildo narratibo, baina azkenien oso dokumental narratiboa bihurtzen dugu, hasieran gure gendu zen gauza artistiko edo lizentzia artistiko gehiago hartun, baina azkenien ikerketien arizek hartzen dugu ingerra, ikerketien arizen bitartezkoa zabaltzen beste arizek, eta uste dut erabaki hona izen zala hori ez. Ze tentsio narratibo asko emoten dutzagu dokumentalari, eta nik uste dut ikusle bai sentiuten dela zozelan atrapeute ari horretan, eta hori importanti da, ezkenien gabiz gai oso densidade handiko gai bat kontetan gabiz, elementu pilo bategaz, eta uste dut hori zalan modue elementu horretanak kokatu eta ikusliek benetan irunzteko hainbesteko informazio denso hori ez.
animazioan aukerie hasieratik egon zan hor, ze niri etxaten okurri duten beste modu bat kontetako Angel Lekuonan ibilbide hori, Gernikeko bonbardaketia azazten dana, eta bere eriotzagaz Praga inguruen, eta zelan errausten da bere gorpue, eta hori dana zeu zelan ilustrau bihar gendun, eta artxiboak bai, baina bakarrik izenak eta tatak euki gendu zen irudizetan, ez? Orduen modurik onena hori izan, eta errautzak dokumentala papel deitzen da, errautzak izan gure da bena, eta nik uste dut errautzan irudi edo metafora hori egin gure gendule animazioan bitartez eta estilo ezberdinak ikusten azten zara, eta Txekiar Republikan behituten hasi ginen, Garazi, Velasco eta Bisok, estilo ezberdinak ikusten, eta konturatzen ginen gure aukerarik onena kote zala. Ikusten genduen, erabat enkajetan bala bere estiloa guk egin gure genduen horregaz. Eta bueno, hasieran kriston bertigoak dekozuz, ez dakizu funtzioneko da ben ala ez, baina bueno, ja lehengo animazioak bidaltzen hasi zen prozesu luze bat eta gero, ikustezu derrepente ondo eskontzen da bela animazioak dokumentalan kontakizunegaz. Eta egiz izan, guretzako ikasketa prozesu bat izen da, lantaldientzat, ze ez dugu ino eze animazioa landu, bueno, kotek landu animazioa, baina azkenien storyboardak landu behar die, prozesu batzuk dauz hor, denpora batzuk, eta dauztot ikasketa prozesu bat izen dela. Historize Europa osoan zier kokatzen da, eta gero balizo batzuk transmiti duten deuz, gizatasunegaz ikusi zedekenak, oso unibertsalak direnak, ez? Kasu honetan oso lotute injustuki hiltzen diren pertsona batzun memorize gordetiegaz. Azkenien dokumentalan memoria ariketa handi bat da. Ez bakarrik Frantzisek Zujik bere bizizia arriskatzen dabelako pertsona batzun memorize gordeteko, baizik eta bai Unai, bai Anton eta bai Txekiarren laguntza ikerketa mailan persona horren memoria duintzeko perspektiban egin dauzelako, ez? Orduen, nik uste dut dauela, nahiz da ari ezberdinetatik, momentu ezberdinetatik etorri, memoria ariketa handi bat ehuntzen da dokumentalien. Bai, alde batetik bada gai bat hurbiletik landu, ikutu, sentidu izendo dana, eta eroso sentidu izan da zena zozelanik lantzen, ze badakit memorizen eraldaketa dimensioa zein dan, memorizek zelako eragine dekon pertsonan gan, memoria ariketa itiek zelako eragine eukin aldaben familizen gan, desagertutzat emon diren pertsonan inguruen dauzen familizen gan. Orduen, nik uste torre eroso sentidu garela, ez bakarrik ni, baizik eta no, eta Aitor, beste lan batzuk egin izen duguz batera, markak adibidez, edo Zornotzako emakumeen kartzelien inguruen egin duen beste bat, Aitorrek landu izen deue Gerniken simbologizegaz musika obra handi bat, esan gurot hor badauela zeuzer, Gernikar izetiek lagundu dozkune lan honeri aurre egiteko, erronka moduen hartzeko, eta nik uste dut sensibilidade bat eukiteko bebai, ez? Gernikarrok askotan ez gara konturatzen Gernikek dekon injarran inguruen, ez? Askotan kanpora bidaiatzen dugunien batzutan konturatzen gara, ostras, igual ez nabe kokatzen euskaldun moduen, munduen, igual ez dakizelako gure ertzen barri, baina kontestu batzutan igual derrepente Gernika aipatzen duzu, eta badakize kuadro bat dauela, badakize tragedi bat dauela, bombardaketa bat, eta badala simbolo bat unibertsala, gertakari historiko baten dekona oinarrize, gero plasmazio bat artistikoa dekona, eta simbolo bihurtzen dena, da simbolo horrek guri lagundu dozku kokatzen historize. Osea, Gernikeko bombardaketiaz azten da dokumentala, Angel Lekuonaren iesa Gernikeko bombardaketien ostien dator, eta horrek zozelan laguntzen dozku lehen aipatu dutzudan unibertsaltasun hori lantzen, eta kokatzen gertaera historiko konkretu
batetatik, ez? Gernikeko bombardaketatik. Da, nik uste dute ondo etorri jakula aingura hori edo historize azteko, ez? Nik uste dut eureke hasieratik ikusi bela historize Gerniken kokatzie hasieran eta eurentzat berezi izen dela gu izetie Gernikeko ekoiztetxe bat. Egon da ikerketa prozesu bat iteko bai gure partetik, baina ikerketaren zati handizena deportauen senitartekoak eta lagunek egiten dabe. Historizek Europa zeharkatzen dugu, eta guk klaru gendun koprodukzio formula batera joan behar ginela proiektuaz, eta gure lehenengo topaketie gure frantziko ekoizdiegaz fipadoken da, bertako bileratan parte hartzen dugu, proiektu aurkezten dugu, eta hor babeldok interesetan da proiektuen inguruen, eta hori zezan lehenengo topaketie beste ekoiztetxe bategaz, eta gero Txekiar Republikara praktikamente kontaktu ezberdinen bitartez atiek joten hasi ginen, eta horre sorti euki gendun, bertako ekoiztetxe baten Jordi Niubo dau, exiliatuen lobiedana, sensiblie gai honegaz, eta berak lagunduzkun beste ekoiztetxe baten interesa lortzen. Eta hor sartzen da, Cinepoint, dela beste ekoiztetxe bat, Txekiar Republikan, eta egiz esan, arkitektura hori osatzien nahiko harine eta erreza izen zan, ze hiru ekoiztetxiek sinisten bien historizen potentzialien. Eta egiz esan harreman berezize izen da, polite, komplikaue batzutan bebai, ze arkitektura hori osatzi ez da erreza izeten, baina bai adibidez prozesu kreatiboan eragin positiboa duki deuz, ze montaje prozesuen oso ganien egon da euren begiradi bai. Azkenien begirada, kanpoko begirada hori eukitzi garrantzitsue da aberazteko histori bat herrialde ezberdinek partekatu behar da bena, ez? Festivalan estrategizen ikuspegi batetik oso, ez da egite, ez gendun igual estrategirik eraginkorren nahi, baina hor euki gendun aukera bat, eta zen zenitarteko danak Pragara joan behar ziren frantzisek zuki omentzera, eta esan gendu, dokumentala oin orkestu behar da, kontestu honetan, zelan edo alan, korrikak aberen duen, proiekte usanan, gure Txekiar koizliek erabaki bane zinematara joatie bigarren mundu gerrien urte hurrenagaz batera, 80. urte hurrenagaz batera, eta holan izen zan, ez? Lehenengoan estrenaldize, gero zinematan egon da, eta gero bidali dugu festivaletara bai, eta hoen gabiz bide hori egiten, ez? Donostin egon da, gero pesaken egon gara dasari bat irabazi duguan bai, beste festival batzutara ez gara jun, aukeri eukin arren, eta oine fipadoken egongo gara bai, eta, hor gabiz, azken baten egin dugu lanketa bat nazio arte mailan ezagutzera emoteko historize, jiglaban egon zan, eta hortxe gabiz, gure benetako interesa da alik eta leku gehienetan proiektetie, kakine ez da larreza, dokumental bat alik eta leku gehienetan proiektetie, eta hortxe gabiz, eta izan sare polit bat osatu dugu, ze momentu askotan arrastreta sentiduten gara, eta hori hona da, arrastreta zenitartekoak, deportazioan inguruen lanien da bizen elkartiek eta bai asko tiretzen dabe, eta hortxe gabiz. Nik sentiduten dut, zinietara doan pertsoni onkitu iten dela, dokumentala ikusten da benien, eta benetan marketan da ben dokumental bata, eta pentsetago ganera zinien ikusteko dokumental bat ala. Gero dakilu telebistatara joango dela, eta ganera proiektu honen atzien telebistak sartu nire du bai, baina nik benetan gureko neke jentiek zinetan ikustie dokumentala, eta uste lantalde guztiepe hori gure da bela. Eta eukiten gabizen arrerie, orokorrien hona da, esan gurote dokumentalak deko zen, ez da izango muga, azken nire historia bat potentia ban, ez deko mugarik, ez? Baina ez da hain erreza dokumental bat zinareto batera erun eta jentie modu masibo baten jutie, hori oso batxa da. Horren aldeen behar dugula pentsetan dut, eta hor gauz alegin egiten da, oinarte oso
oso estimaduek sentidu izen gara dokumentala erun dugun leku guztizetan, ez? Lanan balizoa ikusi dugu jentiek eta nino badekogu bide bat eiteko. Guk ikusten gendun dokumentalagaz batera, nino badauzela arlo batzuk ikertu behar direnak eta maila baten kontaktu batzuk errestu gure gendu zen. Nino Frantzisek Zukin zerrendatan reklamatu bako urnak dauz, herrialde ezberdinetakoak, eta informazio hori jentien eskure ipini gure gendun bebai. Etxo dokumentala akabetan da esaldi horregaz ez, nino 85 urna dauzela reklamatu bakoak, eta guk pentsatan gendun, sentiuten gendun biharrezkoa zala zeozelan hori ingerra emoti, eta ondino garren bebai joango gara geusak argitaratzen kanpoan geratu dizen historizek bebai. Badeko guz idea batzuk bebai Jradizko kontzentrazio esparruen inguruen lanien dabien lantaldiagaz unidade didaktikoren bat edo komikiren bat eiteko bebai dokumentalagaz. Pentsan dugu oso ondo azaltzen dabela Europako 20. mendien bizi izen daben drami idea totalitario eta gerriegaz zerikuseko drama hori oso ondo irudikatzen dabela. Eta hor gure dugu, lanketa bat egin gure dugu, ez bakarrik dokumentaleko lantaldiek, baizik eta dokumentalan inguruen osatu dugun sare hori oso pozik dago dokumentalagaz, da ikusten dabe dokumentala aukera bat dela gizarteratzeko gertaera batzuk, gizarteratzeko balizo batzuk, memorizen lanketi egiteko. Egiten dugu aldoguna bebai, lau gara, eta hori festivalak, kezi Goia Saristako kanpaine, gero, kezi komiki bat egin gure dugu, heltzen garen lekuraino eta hor gara izapur bat aldoguna egiten.